Kaixo, ongi etorria. Askotan pentsatuko zendun kubo bat egitea oso zaila izan daitekela eta ez zera saiatu. Nik uste dut, pausa hauek jarraituta, 7 dira konkretuki, ahal izango dezula. Saiatuta eta praktika pixka batekin, 7 pausotan lortu ezakezu kubo hau egitea. Baina lehenago gauza batzuk azaldu behar dizkizut, eta hauek dira. Kuboak 6 aurpegi ditu, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Kuboak normalean dira txuria eta bere aurkakoa horia, laranjan aurkakoa gorria eta berdearen aurkakoa urdina. Hau da normalean izaten dena. Adibidez hemen dugu beste kubo bat, txuria dugu, kontrakoa horia, gorria kontrakoa laranja, berdea kontrakoa urdina. Hori jakinda, bigarren gauza. Nola izaten dira aurpegiak? Aurpegia txuria baldin bada, hemen bezala, esan nahi du zentroak esaten dulako txuria izan behar dula. Hau berdea da, zentroak esaten dulako hau berdea izango dela. Orduan, beti, gorria eta laranja ez dira ikutzen, daude kontraan, ezta? Orduan, zenbat zentro ditugu? 6, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Bestetik ditugu ertzak. Ertzak hauek dira, hemen daudenak. 2 aurpegi elkartzen direnak. 2 kolore izate dituzte, eta hauek zenbat ditugu? Goian 4 daude, behan beste 4, eta alboan hemen beste 4. Guztira 12. Eta azkenik, erpinak. Erpinak zeintzu dira? 3 ertza elkartzen diren lekua. Puntu bat da, hemen, zorrotza dago. Eta holako zenbat daude? Goian daude 4, eta behan daude beste 4. Ordan guztira 8. Bestetik jakin behar dugu pisuak ditugula hemen. Lehenengo pisua, ikusten zute bezala, lehenengo pisua, bigarren pisua eta hirugarren pisua. Guk egingo duguna da izango da, lehenengo pisua egin, gero bigarrena eta azkenik hirugarrena. Ordan lehenengo egin barko duguna zer da? Desegin. Nahaztu dut. Orduan, lehenengo gauza erabaki behar dugu goiko aurpegia zen izango den. Izan daiteke berdea, horia, urdina. Normalean aukeratzen da edo gorria, ze era hortara behan laranja dago, edo nikoan aukeratuko dutan bezala txuria. Orduan, guretzako aurpegi hau goian egongo da. Eta egingo ditugun mugimendua eta gero, txuria mantenduko dugu goian. Orduan, lehenengo pausua zein da? Lehenengo pausua da hemen dauden ertzak jartzea, 4 ertzauek. 4 ertzak jartzen baitugu, zer lortuko dugu? Gurutze bat. Eta lotu behar dugu zentro hau, zentro honekin. Adibidez hau, ez da ondo kokatuta. Dago txurila bai, baina hau da urdina. Eta hemen izan behar du laranja. Ordan zer egiten dugu? Lehenengo hemen tokatzen bada, mugitu, tokatu arte urdina. Mugitzen dut, eta ja pieza bat jabat dut. Horan, hau ja lotuta dago. Hau mugitzerakoan kontuz. Ezin dugu horrela mugitu, zaurran ja deskolokatuta izango nuke. Hor izango dugu. Horan, guazen beste baten bila. Gu normalean goian ez badago, ondo kokatuta, bera jetxi barko dugu. Horan, guazen ikustea. Astenga begiratzen, eta hemen dago bat. Zer egin behar dugu? Egin behar duguna jetxi. Nola jesten da? Horrela, ezta? Oan, hau behan dago. Eta berdeakin kokatu behar da. Horran, nola lotu 2 zentro hauek eta goian eramatea? Algoritmoa horrela da. Eraman behar dugu. Ezkerra eta hau gora, aurrekoa eskubira eta bera. Eta ja, kokatu dugu beste bat. Gogatu zetezte, egiten badugu bat ezkerrera, geho eskubira imarko dugu. Gora egiten badugu bestea bera. Hoi, gero jarretu behar dugun gauza bada. Horran, 2 bagoaz, bat. Eta 2, fatazezkiu beste biak. Hemen albo batean dago. Horan, albo batean baldin badago, egingo duguna da jetxi. Eta jesten dugunean, beti bezala, zer dago behan? Gorriakin dago. Ez badugu topatzen gorria, mugitu bako nuke. Horan, zer egin behar dugu? Beti bezala, ezkerra gora, orain, eskubi bera. Eta zer dugu? Lotuta hau ere, bai? Lotuta, hau hemen ez dago, eta hemen bai, bat falta zaigu. Eta falta zaigun hau hemen dago. Orduan, ikusten dezuen bezala,
eraman behar dugu laranjado lekura, laranjakin. Horan, prozedura hau da, ezkerra gora, hau eskubira, bera. Eta ja, gurutzea egina dago. Hau da, bide bat. Gerta daiteke, hemen ez dugu, baina bestera batea gotea. Adibidez horrela. Ba hemen bat azpian dago. Azpian baldin bada, guretzako asko zerrexagoa da. Zergatik, ba egiten delako beste era batea. Hau jarriko dut, laranjakin. Horrela joaten ez dago, hemen badago. Orduan, bakarrek egin behar duguna da, ja lotu dugunez, buelta eman. Ikusten zuen? Ja, lotu dut. Orduan, guretzako komenigarriena da txuria behan egotea. Behan baldin badago, buelta eman takitxo. Bigarren pausoan, lau erpin hauek jarriko ditugu. Eta nola egiten da? Ba, egon behar du txuriak hemen, edo hemen, bitakon batean. Behan baldin badago, zerbetin barko dugu, eta goian baldin badago, jetxi. Orduan, az gaitezen. Esan dugun bezala, hau hemen dago, orduan, dago laranja eta berdea. Ba, laranja eta berdea justu hemen da. Ez dugu mugitu beharra da, eta ezara, baizik hemen egon behar du. Orduan, laranja eta berdea. Orduan, hor, erpin horren azpian jartzen dugunean, egiten da era hontara. Bere aurpegia atzeratu, ondoren ekarri gure aldera, eta igo. Eta ja, lotuta dugu. Ja, sigera, goiko pisoa bukatzen. Guaz ikustea beste bat. Kasua ez hemen ere dago. Bueno, baina hau dago, laranja eta urdina. Hau ez da laranja eta urdina. Hau da, berdea eta gorria. Zentroak esaten digute. Hora joan behar dugu, laranja eta urdinera. Hemen ez dago, ze gorria eta urdina da, hemen, bai, laranja eta urdina. Laranja eta urdina. Hau da lekua. Horan zer egin behar dugu, bere aurpegia atzeratu, ekarri eta igo. Badugu ja. Ja egia osatzen. Faltaz ezkigu bi hauek. Hau goian dago, ikusten dezuen bezala, zer egin behar dugu jetxi, jesten bain badut horrela, behan gelditzen da. Horran, hobe da, horrela jetxi ordez, gestea erauntara. Ikustezu ez da, bi aukera daude, edo horrela gesten dut beraka, edo horrela gesten dut, albo batean dago. Orduan, horrela jetxiko dut, eramateut atzera, ez molestatzeko, eta igo egiten dut. Eta ja, hemen dut. Ba, berriro ikusten dudanez, posizio berrian dago, nahi nun beste aldeako posizioan egotea. Gorria eta urdina. Gorria eta urdina hemen dago. Gorria eta urdina. Horran, ekartzeut honea, eta hasiko honegea berriro. Bere aldean dagoenean, zer egin behar da? Bere aurpegia, atzera, ekarri, igo. Beste bat dugu jarrita. Eta bat falta zaigu. Azkenekoa behan dago. Orduan, hemen jartzen badugu, ikusten duzen bezala, erpin hontakoa da, baina behan dago. Zer egin behar dugu? Ba, jarri behar dugu alde hontan. Hori nola egiten da? Ba, egiten da ere hontara. Ikusi zazute. Jetxi, bi buelta eman, bat, bi, ja hor dago, eta igo. Ikusi zazute, ez da? Jetxi eta bi buelta eman. Orain hemen dudala, jarriko dut bere erpinean, gorria berdearekin. Orduan, ekarri dezagun honea, oan ondo dago, zer egin behar dugu? Ba, mugitu egin behar dugu, atzeratu behar dugu bere aurpegia. Hau da bere aurpegia. Orduan, ez dugu horrela egin behar. Egin behar duguna da, atzeratu aurpegia, aurreatu, ezkerrera, eta igo. Eta ja, goiko pisua egina dago. Ikusten duzuen bezala. Hoizen, lehenengo pisua. Lehenengo pisua bukatu dugu, ikusten duzuen bezala. Orain, bigarren pisua egiteragoaz. Bigarren pisuan ze gertatzen zaigu? Ba, ditugula lau zentroak kokatuta, ez dialako mugitzen, eta lau ertz falta zaizkigu. Hemengoa, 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 eta hemengoa. Eta hauentzako, algoritmoa edo prozedura berdina da beti. Eta nola egiten da hori? Ba, ikusi behar dugu, nun dauden gureak, behan egon behar dute, eramateko bere lekura, ezta? Baldin badu horia, bekoa da. Adibidez, honek horia du azpian, hau bekoa da. Honek horia azpian du, bekoa da. Honek ez du horirik. Orduan, hau bai da
guretzako interesgarria. Orduan, berekoa ez denez, eraman behar dugu, lotu behar dugu gorriarekin. Hemen dago gorria. Lotu dugu, berdea hor da, orduan, bere kolorea ezkerrekoa delako, egin behar dugu beti kontrakoa. Lehenengo pausua beti da kontra egitea. Egiten dugu, eskubira, ezkerrera eman egin dulako, jetxi, ezkerrera, igo. Eta orain ikusten duzen bezala, lotuta daude biak. Orduan, orain zein behar dugu, dela kontrakoa. Lehenengo eskubira eman dugu, ezta? Orduan, ezkerra, jetxi, hartu, igo. Eta hemen dago, bere lekuan. Ikusten duzu, ezta? Guazen beste bat ikustea horia ez duna. Honek horia du, honek horia du, honek horia du, honek ez du horia. Orduan, honekin lan egin dezakegu. Laranja eta urdina da. Orduan, eraman behar dugu, laranja daun lekura. Hemen. Orduan, laranja urdinakin horrea eraman behar dugu. Orduan, lehenengo pausua zer da? Kontrako egitea, Eskubira, bera, buelta, gora. Eta lotuta dagonez, egiten dugu. Lehenengo eskubira joan degean ez, oan ezkerrera. Ezkerrera, bera, hartu, igo. Eta ja, badugu kokatuta. Horan, ja dugu kokatuta bat, eta bi. Faltatzen zaizkigu beste biak. Ea ikusi dezagun, hemen dago bat. Horirik gabe. Bagoazen amatea, urdina da. Hemen dago. Ta gorria, berriro, ezkerrera. Eraman behar dugu. Bagoazen egitea. Eskubira, bera, oan kontrakoak hartu, eta igo. Lotuta daudenez, ezkerrera jetxi, eskubira, igo. Lotu dugu. Oan guazte ikuste azkena, ez ote egun tokatu, baitare leku berdina. Betu nun dagoen. Hemen dago. Orduan, ezin dugu betik igo, baizik inbar dugu lehenengo, jetxi, eta gero emango dugu behar den bezala gora. Orduan, egingo dugu egiten dugu, oan arte bezala. Nola egiten dugu? Baiten duguna da, eskubira, jetxi, ezkerrera, igo, ezkerrera, jetxi, eskubira, igo. Orduan, ikusten zuen bezala, ja ez dago hemen. Guazen ikusten nun dagoen, hemen ez dago, hemen ez dago, hemen dago. Orduan, guazen batea. Nun dago? Hemen dago. Zer egin behar dugu kaso honetan? Berdina. Eta tokatu zegu berriro ezkerrera eman beharra. Orduan da, eskubira, jetxi, ezkerrera, igo. Eta lotu eta daudenez, ezkerrera, jetxi, eskubira, igo. Eta bigarren pisua osorik dago. Oan guazen ikustea ze gertatzen den ez dugunean horrela. Bat jetxiko dut ikusteko nola igotzen den eskubira. Orain bat jetxi dut, ikusten duzuen bezala, fantazegu, eta ikusi behar dugu, hori ez duna. Honek horia du, honek ez du horia. Orduan, jarriko dut gorriarekin. Gorriarekin dago, urdina du. Orduan, kaso hontan, eskubira eraman barko genuke. Orduan, zer egiten dugu? Orain arte egin dugunaren kontrakoa. Ezkerrera, jetxi, eskubira. Igo, lotu dut zentzu hontan, orain egiten dut, eskubira, jetxi, hartu eta igo. Eta bi pisuak baditugu. Bukatu ditugunean lehenengo bi pisuak egiten, ikusten duzuen bezala, orain faltazte eguna da, hirugarren pisu egitea. Hirugarren pisuarako zer egiten dugu? Buelta bat eman. Eta jartzen dugu txuri azpian eta horia goian. Era hortara ikusiko dugu zer falta zaigun eta nola egin. Bestela egon barko nuke demurzian begira behan nola dauden piezak. Orduan, buelta eman ondoren, hau da guretzako egoerarik okerrena. Zergatik, horian zentroan dugu, baina ez dugu hauetako bat ere horia. Urrengo pausua egokiagoa zein da? Baldin badugu hemen jota txiki bat, horia. Urrengoa da marra bat egiten dugu horia, eta azkena izango izateke ja gurutzea. Orduan, zein da prozedura? Prozedura da era hontara. Egin behar dugu. Aurreko aurpegia, erlojoa bezala. Eskubikoa igo, eta goikoa ezkerrera. Eta orain,
aurkako egin behar dugu dena. Baina hasiko geha hemendik. Jetxi, eskubira, eta horren aurrekoa, erlojuan kontra. Ikusten duzen bezala, ja, jota txiki bat dugu, baina hau ez da horrela kokatu behar. Jarri behar dugu behar den bezala. Jota txiki bat, hau da jota bat. Horren, ja, jota dugunez, egin dezakegu. Berriro, nola da? Hau, erlojua bezala, igo, eskubira, eta orain, zer egin behar dugu? Kontrakoa. Jetxi, ezkerrera, eta hau erlojuaren aurka. Marra dugu, hobetzera igera. Beste behin egiten badugu, izango dugu ja gurutzea. Hasi gaitezen. Esan dugu, erlojua bezala, igo, ezkerrera, eta orain, jetxi, eskubira, eta aurrekoa erlojuan kontra. Lortu dugu. Badugu gurutzea. Orain, egin behar duguna da, bakoitzak bere lekuan jartzea. Edo ditugu lauak bere lekuan, gerta daiteke, edo bi ditugu bere lekuan. Orduan, guazen ikustea, berdea eta urdina, urdina hemen baldin badago, ez dago kokatuta, hemen bat bakarra kokatuta. Berdea jartzen badut hemen, bi ditut kokatuta, eta bi faltan. Orduan, hau da, ez da egoera txarra. Egoera txarna zen da, ditugunean, ondo kokatuta aurrekoa eta atzekoa. Hoi da denetan okerrena. Hau da, bigarren okerrena. Hau nahiko ondo da. Ze pauso batekin, jarriko dugu ondo. Orduan, nola egiten da? Baina ontara. Prozedura jarri behar dugu aurrean eta eskubian ondo daudenak. Eta gaizki daudenak bestaldean. Orduan, aurrean eta eskubian eukita egiten dugu. Jetxi, eskubira. Igo, eskubira. Jetxi, oan bi eskubira, bat, bi, igo, eskubira, eta ikusteko nola dagoen, eta horri. Kokatuta, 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 kokatuta. Ikusten dezuen bezala, ja, lortu dugu. Ze gertatzen da dugunean aurrean eta atzean, oan egingo dugun bezala. Hau da beste egoera bat, prestatu dut ikusteko. Hemen, jartzerakoan, bi berdin, laranja berdearekin, gorria, ze gertatzen da? Aurkakoak direla berdinak, ondo kokatuta daudenak. Aurrekoa eta atzekoa, eta albokoak ez, endezakegu baita ere, beste aldea eraman. Berdea eta urdina. Bi egoeretan, berdina gertatzen zego. Zer egiten da kaso horretan? Kaso horretan, egin behar duguna da, bi aldiz prozedura. Hasi gaitezen. Jetxi, eskubira, igo, eskubira, jetxi. Oan bi, igo, eta ikusi zeu gertatu da. Ze gertatu da? Borain ditugula, bi ondo kokatuta bat bestearen ondoan. Tanun, urdina eta laranja. Ikusten duzu bezala, ezta? Behin eginda, atatzez ezkigu, bi ondoan kokatuta. Horan, hau hola eukita, prozedura berdina egin behar dugu. Jetxi, eskubira, igo, eskubira, jetxi. Oan bi, bat, bi, jetxi, eta eskubira. Kokatuta, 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 eta kokatuta. Zer falta zaigu? Lau erpinak. Eta erpinak egiteko, bi pauso ditugu. Lehenengo, bakutza bere tokian kokatzea. Eta gero, behar den bezalako orientazioa ematea. Orduan, jarri dut egorarik okerrena. Eta zein da, ez dagonean bat ere bere lekuan. Adibidez, hau ez dago bere lekuan. Hemen dago gorria eta berdea. Argi dago, berdea eta laranja ez. Laranja eta urdina ez. Urdina eta gorria ez. Orduan, zer egin behar dugu? Beti prozedura berdina egin behar dugunez, edo zenetan bat egitea. Ondo duguna, hemen kokatu behar dugu. Eta besteak mugitzen dira erauntara. Erlojuan kontrakoz norabidean. Hau honea etortzen da, hau honea eta hau honea. Ikusiko zute hau honea etorriko dela, hau horrea joango dela eta hau horrea. Orduan, goazen egitea. Nola da? Aurrekoa ere ematen dugu, goikoa ezkerrera. Eta orduan, hoi egin ondoren egiten dugu.
igo, ikusten dira irutxuriak, eskubira, igo bestaldea, oan hasi behar du errekuperatzen. Errekuperatzen dugu, jetxi, eskubira, jetxi, eta oan bat izango dugu ondo kokatuta. Hau esan dugu, hau da mugitzen, gorria, eta horia, eta berdea. Hau bai, ondo kokatuta dago, hau ez dago kokatuta, urdina dulako, honek urdina du, baina gorriarekin, bat dugu kokatuta. Prozedura horrekin, edo algoritmo honekin, ja bat kokatuta dugu. Ondo dagona hemen jartzen da. Goian eskubian. Eta horren hauek, engute, hau jango da horrea, hau horrea eta honea. Goazen egitea. Ezkerrera, igo, eskubira. Igo, bestaldea, hau, jetxi, eskubira, jetxi. Zen baditugu, ondo kokatuta zegoen, hau ondo kokatuta, hau ondo kokatuta dagoia, eta bere bai. Denak ikusten da zuen. Bueno, azkeneko pausura iritsi gera. Lehenengo pisu egina dago, bigarren egina dago, eta hirugarren pisuko ertzak jarrita daude, eta erpinak bakutza bere lekuan. Hori egin ondoren, azkeneko algoritmoa ondorengoa da. Egin behar duguna da, ondo dagona utzipakean, eta hartzen dugu, beti hau aldatuko dugu, Eta erauntara egiten da. Jetxi, ezkerrera, igo, eskubira. Lau dira beti, Jarraitu ezagun. Hau ondo jarri arte. Jetxi, ezkerrera, igo, eskubira. Kokatuta dago. Orduan, daun bezala, berren da, gaizki atazegu, baina berren da, mugitu bat. Hau gaizki dago, berrina egingo dugu, ondo jarri arte. Jetxi, ezkerrera, igo, eskubira, jetxi, ezkerrera, igo, eskubira. Kokatuta dago, bat fatazegu, hau dala. Orduan, eskubian dagoenean, lau aldiz egin da nahiko izaten da, Hola da, jetxi, ezkerrera, igo, eskubira, jetxi, ezkerrera, igo, eskubira. Eta ikusten duzen bezala, txantxan, bukatua dago. Zer moduz? Guazen bat gaizki egitea ikusteko batzutan laukin ez dela nahikoa. Era ontara da. Berriro desegin dut, zertarako, ikusteko, prozedura egiterakoan aurrian baldin badago horia, prozedura bi aldiz egin barko dugu. Berriro desegin dut, zertarako, ikusteko horia, hemen adibidez eskubian dagoenean, prozedura edo algoritmoa ben erabiltzen da, baina aurrean dagoenean, gure aldea dagoenean, bi aldiz erabili beharko dugu. Ikusiko duzu, gehiago kostatzen da gora eramatea. Ego dugu berriro, Egiten da. Jetxi, ezkerrera, igo eskubira, jetxi, ezkerrera, igo eskubira, ez dugu ez erregin handik, jetxi, ezkerrera, igo eskubira, jetxi, ezkerrera, igo eskubira. Ikusi duzuen bezala, asko kostatuta, aurrean zegoelako. Baina bada bitartean hemen bezala, eskubian, asko zerrexago da. Jetxi, ezkerrea, igo eskubira, jetxi, ezkerrea, igo eskubira. Eta eskubira. Eta ikusten duzuen bezala, ez da hain zaila. Pauso jarraituta, badakizue. Nik uste dut, ahal izango dezutela. Beste bat arte, agur.